1982. urtean sortu zen Santiago eta gaur egun ezagutzen dugun bezala Villaonako udalaren menpeko organismo autonomo bezala. Eta ordundik hona, hainbat aldaketa izan dira, ez? Bai eraikinean eta baita kudeaketan ere. Kudeaketari dagokionez, lehen esan bezala, hasiera batean erlijiosoen eta mojen esku egon bazen ere, 2004tik hona zerbitzua espezializatutako enpresa baten esku dago. Gaur egun 24 langile ditu, zentruak, eraikinaren garbiketan, erizaintzan, harreran, sukaldean aritzen direnak, beste beste. Eta eraikinari dagokionez berriz, transformazio etengabean, lehen esan dizueten bezala, zentroaren funtzioak aldatzen joan dira, araudia aldatzen joan da, eta hirugarren adineko zentro bezala funtzionatu ahal izateko, transformazio etengabean egondu da zentroa, ez? Nolabait, azken transformazio nagusia 2009an hasi zen, eta ordundik hona, pasadan hilabetera arte, emaitzak ikusten dituzue, baina obratan, inbertsioak egiten, gutxi gorabehera ideiak egiteko Aldundia eta udalaren artean, Aldundiak 3 laurden eta udalak laurden bat, 1.500.000 euro inbertitu dira egoitza honetan 5 urte hauetan zehar. Egungo beharrei erantzuten dien egoitza berri bat daukagu orain, argia, koloretsua, araudia betetzen duena, baina nik uste dut argi eta garbi bertako langileei, zuzendaritzari eta nola ez egoiliarrei eskerrak eman behar zaizkiela, ez? Gaineratu egin behar dugu, proiektu honen bitartez 7 plaza gehiago egongo direla egoitzean, beraz guztira 39 pertsonei zerbitzua emateko aukera edukiko dugu. Eta alkateak ere aipatu du eskualdaketa. Nola legealdia bukatu baino lehen, Foru Aldundiak bere gain hartuko duen egoitza honen kudeaketa. Azkenik, eskerrik asko, nola ez Villaonako udalari, elkarlan proiektu hau burutzeagatik. Langileei bereziki egiten duten lanagatik, langile hauek egiten duten lana, zaintza lan hauek gizarteari eusteko ezinbestekoak dira. Eta azkenik, eskerrik asko ere, egoiliarrei bereziki gure ondoan aurkitzen direnei. Baina horrekin dituen ezkeo oso guztua gaudela, eta dauden jendiaki, kompleta guztua. Eta gainentzian beste kantaloko zeikan, eta jaikan guztuan dago.